Muy buenas tardes a todos. Arratsalde on denoi, lehenik eta behin eskerrak eman, gonbidapenagatik eta aukera eskaini didazuelako hemen egoteko. Ahaleginduko naiz laburra izaten, baina uste badidazue gustatuko litzaidake aurkezpena hastea gogo eta bat eginez. Ez bakarrik prospektiba bulegoak duen eginkizunaren gainean, eta zergatik egiten duen. Hemen ari gara epe luzeko ikuspegi batetaz hitz egiten. Erakunde publikoez eta baita ere nola txertatzen diren gizartean. Denok dakigun gizakiak epe laburrera jokatzen dugula gehienetan. Ohituta gaudela oso hurbil ditugun mehatxoei aurre egiten eta horrek eragotzi egiten digula egunetik egunera gertatzen dena ikusten. Hori kognitiboa da orain aldiarekiko eta askotan eraman egiten gaitu beste aukera batzuk ez ikustea eta hutsegiteak egitea eta aukera kostuak izatea gero zuzendu beharrekoak. Erakunde sozialak sortu ziren lerrakatze hau alde batera uzteko eta epe luzeari begiratzeko. Egia da azken hamarkadetan ugaldu egin direla erakundeak hainbat herrialdetan epe luzera begira daudenak Espainian, oraindik ere ez genuen tradizio hori oso erratuta eta horregatik gure bulegoa sortu zen prospektiba eta estrategia bulegoak pentsatzeko etorkizunean. Identifikatzeko zeintzuk diren egon daitezkeen agertokiak eta alden neurrian estrategiak lantzeko eta etorkizunera begira jartzeko. Irakurri nuen zeintzen biltzar honen lema bidea orientazioa eta oso ondo zentratzen da guk bulegoan egiten dugun lanean. Entzungo zenuten hitz egiten Espainia 2050 buruz. Aztertzeko ze aukera eta ze erronka izango ditugun herrialde gisa. Eta oso komunak direnak hainbat ekonomietan, 2-3 hamarkadetan. Horregatik Espainia 2050. Datorren enplegua. Hau da, hodei ertzak 2050-erako. Programa pixka bat aztertu dut, gaurko saiosoan egon naiz eta komentatuko dizkizu edan gauza batzuk jakingo dituzue eta errepikatu egingo ziren atzo. Gustatuko litzaidake azpimarratzea ze korronte nagusiak dauden etorkizuna ulertzeko. Badira gauza ustekabeak, zisne beltzak, gertatzen direnak eta oso maniobra eskasa izaten dugu erantzuteko. Edo ahalik eta modelik egokian egiten dugu, baina badira ondoko korrenteak, ur handiak, denbora luzean garatzen direnak eta hor uste dut jarri behar dugula guk fokoa. Eta hor ikusi behar dugu ze aukera eta ze erronka kudeatu behar ditugun urrengo belaunaldietarako. Zeintzuk dira egiturazko prozesu horiek etorkizuna nolabait kudeatuko dutenak eta bereziki gure lan merkatuak. 3 klasikoak mega joerak dira gaur egungo diskurtsoan daudenak eta intentsitatea hitz egiten direnak azken garaietan eta batez ere pandemiaren ondorioz. Eraldaketa teknologikoa, zahartze demografikoa, transizio ekologikoa eta bada bat. Hau da, Europako ekonomia gehienak duela hemendik 3 hamarkadetan hirietan biziko da. Ez da mega joera bat. Ez da badakit korronte txikiagoa dela, baina kontutan hartu beharrekoa dela. Ze horiek izango dira datozen hamarkadetan Espainian gertatuko dena seguruenez mendebaldeko ekonomia gehienetan. Askotan mega joera hauek aztertzen ditugu lan merkatuan duten eraginagatik. Konpartimentu estankoak balira bezala guk uste dugu muina intersekzioan dagoela. Lanpostuak sortzeko politikak aztertzen ditugunean askotan Incluso las sinergias que existen entre estas tres. 3 mega joera hauen artean. Nik uste dut ulertu behar ditugula paradigma berri baten barruan. Paradigma berria esaten dut ez berria delako. Baizik eta indarra hartu duelako azken garaietan. Eta garapen jasangarriaren ezkontza motako tarta horretan ikusten dena. Nola sortu?
Diru-sarrera, aberastasuna eta enplegua planetaren mugak errespetatuz eta gainera bilatuz sozialki gizarte maila jasangarria izatea. Eta beti ongizate kontzeptu zabalago baten meanpe, non jadanik aipatu daiteken eta jadanik prentsan dagoen, hau da, osasun fisikoa, adimen osasuna, kontziliazioa, aixiaren balioa, elementu gehigarriak. Nik uste du kontzeptu honen pean, eskema honen pean, hasi behar dugula hitz egiten etorkizuneko enpleguari buruz. Kontuan hartu behar dugu, pentsatzen dugunean nolakoa izango den datorren enplegua. Konturatu gara azken urteetan zabaltze edo azelerazio handian, ingurumen terminotan pentsatzean, lortu dugu diru-sarrerak sortzea, enplegua, aberastasuna, baina planetaren mugak hautsi egin ditugu. Eta askotan ez ditugu lortu bizi baldintza onak gizartearentzat, desberdinkeria asko balin baitaude. Ekonomia garatuetan, Europan, eta etorkizunean horri egin beharko diogu aurre. Eta desberdintasun horrek badu bere jatorria lan merkatuan. Beraz, normala da etorkizuneko enplegua hitz egitea, 2050koa teknologian abiatuz. Eraldaketa teknologikoa izango da disruptiboena ala izan dalako iraganean. Baina, nik mai gainean datu bat jarri nahi dut. Hau da, lehen mega joerekin bat eginez. Zahartze demografikoa hor ikusten da Europako piramide demografikoa. Batez bestekoa 27 estatukideen artean. Herritarreneko 30 baino gehiago 65 urtetik gorakoa izango da Espainian. Hemendik 3 hamarkadetara 95 urte baino gehiago izango ditu. Errore maila bat egon daiteke, baina oso aurre esangarria da. Hori izango dela termino demografikotan izango dugun errealitatea. Hau, lotzen balin badugu lan egiteko dagoen pertsonen kopuruarekin, ia 12ko jaitsiera aurreikusten dugu 3,5 milioi pertsona gutxiago. Honek inplikazio asko ditu. Termino estankotan aztertzen badugu ekonomiaren bilakaeran, aberastasuna sortzeko. Baina elementu hau koktelera barruan izan behar dugu etorkizuneko enplegua aztertzean. Batez ere Espainiako ekonomian. Eta orain bai, ikusten ari garen eraldaketa teknologikoa azken urteetan areagotu egingo da, datozen hamarkadetan. Zelantzezina da. Zelantzak ditugu ikusteko teknologiak zenbateraino egingo duen aurrera, baina batez ere erabiltzaile arloan, aurrerapen teknologiko guztiak, ze konplexuak izango diren, gero handiagoak dira, eta horrek inplikazio bat izango du trebezia mailan. Hau da, teknologia horrekin aurrera egiteko eta aldaketa bat dago noski. Soluzioak pertsonan oinarrituko dira gehiago bakoitzak nahi duen horretan. Teknologiak zerbitzua eskaintzeaz gainera behar partikuletara lotuko da. Beraz, testuinguru horren azpian, argi dago, automatizazioak aurrera egingo duela eta eraldatzen jarraituko dituela lan merkatuko dinamikak. Horrela ikusi dugu azken hamarkadetan. Lan errutinazko lanak ikusi ditugu robot baten eskuetan. Eta laster ikusiko dugu eraldaketa teknologiko hori iritsiko dela orain arte sormena askatzen duten lan batzuk robot batzuek behar bada egingo dituztela. Adibide batzuk jar daitezke, diagnostiko medikoa, musika idaztea, dokumentuak idaztea. Lan asko automatizatu egingo dira etorkizunean ziurgabetasuna handiak harko dute. Eta azterlanak dena den ez dira erabat ondoriozkoak, baina prozesu horrek hor jarraituko du. Eta etorkizunean landu egin beharko dugu. Automatizazioaren areagotzeak ez du zertan ekarri egiturazko langabezia, ez du zertan lana suntsitu. Frogek kontrako esaten digute, horrek ez du esan nahi,
ez direnik egongo sutsituko diren lanposturik. Beraz, egiturazko sortze horretan kostu bat egongo da, transizio ekologiko ere bai, baina termino orokorretan atzera begiratu ezkero emaitza positiboa izaten da. Hau da, ziklo virtuosoak sortzen dira prozesa batzuetan, eraginkortasun enpresariala ere bai, eta horrek enplegu erabaki berriak ekartzen ditu, eta azkenean efektua positiboa da. Baina ez horregatik baizik eta automatizazioari lotuta daudelako, beraz teknologia horiek garatu behar dira, programatu, eta oso luze hitz egin dezakegu errealitate virtualaz eta metabertsoaz, baina hor badago nitxo handi bat enplegua sortzeko. Esperientziak esaten digu termino agregatuetan, transizio teknologikoak ez digula zertan balantze txarra utzi enplegu agregatuan ekonomia aurreratuetan. Baina eraldaketa teknologiko hau egin behar dugu beti intersekzio bat bilatuz beste bi transizioekin, transizio berdea eta transizio demografikoa. Eta gero sartuko gara xehetasunetan. Beraz, aldaketak izango ditugu eraldaketa teknologikoaren lotuta, automatizazioak enplegu batzuk suntsituko ditu, baina beste asko sortuko dira. Baina begibistakoa da, lanpostu guztiak kontuan hartu gabe ze prestakuntza behar dute, eskatuko dute jaiotasun trebezia gehiago iraganean baino. Beraz, gaitasun horiek okupazio bakoitzean aldaketa beharko dute. Hor ikusten da ze trebezia puzle aurre ikusten ditudan eta zer eskatuko dan gehiago etorkizunean. Trebezia kognitibo aurreratuak, fisikoak baina ez errepidikakorrak, zaintzarekin lotutakoak, solasaldiarekin, soft skillekin lotuak. Eta nolabait azken inkestek esaten dute, langileek enpresa batzuetan, baina baita enpresak ere hasi direla garrantzi erlatiboa gehiago ematen kontratazioetan eta bere langileak baloratzeko orduan. Trebezia eskari honetan, trebezia bigun hauen eskarian, hain zurrunak ez direnak, ikusten dugu ikaskuntza errepikakorra behar izango dela. Ez bakarrik unibertsitatea, baizik eta bizitza osoan ikasi beharko dugula, eta seguru nago hau ere aipatu dela hemen kongresu honetan. Eta bide horriak markatzen ditu. Pentsatu beharrekoak hemendik 2-3 hamarkadetan pentsatzen dugunean nolakoak izan behar duen prestakuntza edo hezkuntza gurea bezalako herrialde batean. Eta hor, hobetzeko tarte handia dago. Lanaren izaeraren aldaketa sendoa izan daiteke, bizia azken urteetan jadanik ekonomia digitalarekin asko lotu dira enplegu motak eta askotan ihes bide bada, baina ez irteera profesional bat. Orain arte egon den eskema tradizional baten aurrean aukerak eskaintzen ez zituena kalitate aldetik herritarrentzat, baina aukera berri horiek, lan formula berri horiek behar bada gelditzeko etorri dira eta modu generikoagoan implementatzeko. Hain zuzen ere prekarietateari lotu gabeko terminotan. De conseguir un trabajo tradicional a tiempo completo con un contrato fijo, ¿no? Entonces, toda la reformulación de las formas de empleo atípico, ¿no? Con la parcialidad voluntaria, la posibilidad de tener o combinar distintas fuentes de ingresos, transitar, ¿no? Desde el trabajo autónomo al trabajo por cuenta ajena. Eta bilatu egin behar da, ze premia dagoen lan presentziala urrunekoari lotzen. Pandemiak behar horiek azaleratu ditu, baina seguren ez etorkizunean errealitatea bestelakoa izango da. Hau da, lan egiteko modua oso bestelakoa izango da. Orain arte egin dugunarekin konparatuz, hemen galdera ikur bat utziko dut eta gero berriro aipatuko dut. Hau da, zein izan ditezke egin beharreko politikak? Hau da, babes sozialeko sareak nola erantzungo dute? Hau da, lan historial baten barruan, lan ibilbide luzeetan, soldata altuekin, ibilbide luzeekin, paradigma berri honen aurrean. Hau da, aldaketa bat datorrelako lanaren izeeran. Ikusten ari gera lehen laginak datozen hamarkadetan hori sakonagoa izango da.
trabajo con contrato fijo y a tiempo completo tenga los días contados. Horrek ez du esan nahi lan finkoak bukatuko denik, baina joera berri hauek ezarri egingo dira. Teknologia funtsezkoa izango da. Transizio berde aurrera eramateko. Transizio ekologikoa beti enplegua luzera sortzeko erabiltzen dira. Hau da, etxeak zaharberritzea, nekazaritza ekologikoa, soluzioak naturan oinarrituta, eta dena da intensitatea enplegu mailan, baina ez dugu naifak izan behar, transizio kostuak egongo dira. Sektore marroietatik berdeetara igarotze horretan, eta hemen funtsezkoa da, beharrezkoa dela, bir egokitze bat sektoren artean. Hau da, hemen, bir kualifikazioa funtsezkoa da. Ez sektore berdeak trebezia bereziak eskatzen dizkielako sektore marroiko langilei. Ez, bilatu behar dena da, pieza desberdinak ahokatzea, miztatzea. Hau da, sektore marroiak industrialekin lotzen ditugu. Etorkizuneko mugikortasunean pentsatzean, elikadura osasuntsuan pensatzen dugu esate baterako, edo zerbitzuak etortzen zaizkigu gogora. Beraz, erabiltzaileak zer produktu eta zerbitzuen arteko egiten duten aukera hori, enplegu politikek hau guztia kontutan hartu beharko dute behar bezala erantzuteko. Gainera, kontutan hartu behar da hau guztia, ze ikusten duzunean herritarrek nolako onarpen maila duten kualifikazioen arabera, sektorea berde edo marroia izan, diferentziak handiak dira. Sektore marroietan daudenak, baina berdetan ere kualifikazioa palekin, ez dituzte deskarbonizazioaren aldeko neurriak hain errazon hartu nahi. Beraz, ez bakarrik lan merkatua berrantolatzen delako, baizik eta baita ere ze onarpen maila eskaintzen duen herritarrak, transizio ekologikoari begira, etorkizunean. Bada segmentu bat, behar bada kontuan hartu duzuena atzo adibidez. Nik uste dut gure bezalako herrialde batean, eskualde batzuetan batez ere, asko zabaldu daitekela eta lan merkatua aldatu dezake datozen urteetan. Hau da, ekonomia zilarrezko ekonomia. Hau da, mega joera hauen barruan, hau da, zartze demografikoa kontutan hartuz. Honi buruz hitz egiteko saio oso bat beharko genuke. Zartze demografikoak dituen eraginak aztertzeko erronka gisa, baina aukera gisa ere bai. Silver economy delakoak aukerak planteatzen ditu. Baditu adarkatze oso handiak lan arloan batik bat. Eta paradigma batekin lotuta daude, hau da, zahartze aktiboa, hau da, zahartzea orain ez da duela 2 hamarkada zena. Hau da, Espainiar batek erretiroan pasatzen dituen urteak bikoiztu egin da. Eta osasuntsuago bizi gara. Eta horregatik ondasun eta zerbitzu berriak eskatzen dira, eta beraz ekonomiek erantzuna eman behar diote horri. Eskari oso harria dago biztan lehen aldetik, eta seguruenez zerbitzu berriak eman beharko dira, eta ondasun berriak, eta hor jarri dizkizuet adibide batzuk. Eta horietako batiken ilustratuko dut, ikusten duzu zeharkakoak direla elikaduran dute eragina, turismoan, osasunean, zerbitzu teknologikoan, domotikan, telemedikuntzan, zerbitzu alternatiboak, aixian. Baina datu bat eman nahi nuke batez ere. Europa mailen dauden estimazioak epe luzeko zaintzetan, segmentua seguruenez ez da garatu beharko, eta seguruenez indartu beharko da ongizate sistema batean. Estimazio horiek Espainiarentzat adierazten dute epe luzeko zaintza horretan, osagai publikoan pasa daiteke 0,8tik barra produktu gordinean 102 datozen hamarkadetan, osagai publikoan bakarrekari naiz. Eranstean badiogu zerbitzu ematea eta ekimen pribatuak eragin dezakena ari gara aukera nitxo handi batez. Eta hau da isla bat besterik ez da. Baina puntu azpimarratu nahi nuke, paradigma berri batean gaude. Hau da, nik uste dut zahartzea
ulertu behar dugula ere termino hauetan, ez bakarrik erronka gisa. Pixkat gure ongizate estatua zalantza jarriko duena. Eta oinarrian, kontzeptu honen barruan, bizitza itxaropenaren barruan gogoeta bat egin nahi nuke. Eta adituek ere Espainia 2050 txostenen agertzen da. Nola izango garen gai egokitzeko. Lan zikloa nola egokitu bizitza ziklora, hobebito bizi, bizitza itxaropen gehiago izan, eta gaixotasun gutxiago eduki. Horre guztiak nora aldatu dezake adinean aurreratu dauden pertsonen parte hartzea enpleguan. 70, 75, baina 55 eta 75 urteko pertsonak non osasun egoera honean dauden biztanleak, baina lan merkatua ikusten dugunean ikusten dugu jauzi oso altua dagoela parte hartzen. Ikus dezakezue beste herrialde batzuekin dagoen aldea. Hemen faktore asko daude atzean, kulturarlokoak, enpresarlokoak, erretiroarekin zer ikusia dutenak, baita ere langabezia luzearekin lotuak, baina gai baldin gara piezak ondo miztatzeko, etorkizunari begira hau konton hartu beharreko da. Eta hemen gogoeta batzuk sortzen dira oso interesgarriak eta eragina izango dutenak politiken orientabidean eta nola txertatuko dugu hobeto esperientzia gure lan zentroetan, gure enpresetan. Nola izango garen gai transizio hori bultzatzeko lan bizitzaren artean eta erretiroaren artean non seguruenez ordu batzutako lanaldietan, nola horre guztiak erraztuko duen adineko herritarrek parte hartze handiagoa izan dezaten lan merkatuan. Horrek eskatzen du enpresa kultura birpentsatzea, languneak birpentsatzea eta baita ere etengabeko ikaskuntza. Ezin gara adin horretara iritsiz esanez, ni jadanik ez dut gaitasunik jarraitzeko. Seguronez batzuk fisikoak ez dira izango, baina beste batzuk eskuratu daitezke errez. Eta hor, gainera, bi aldiz irabaziko genuke, ez genuke galduko dagoen potentziala, eta kareletik botatzen duguna batzuetan, eta beste batzuetan, hobetu egingo genituzke laneratze indizeak pertsona horiengan, eta horrek askorako emango luke. Pongo simplemente un resumen. Eta hemen laburpen bat, besterik ez. Eta ea amaitzen dudan normalean luzatu egiten naizelako. Zer sektorek sortuko dute enplegu gehiago etorkizunean eta zeintzuk suntsituko dute gehiago. Hemen noski, ez dugu makintxo magikorik, sektoreko analisiarekin ere ez da nahikoa eta askoz ere xeatuagoa egin beharko litzateke. Dena den badirudi badagoela enplegu nitxo batzuk ikusiko dugu zer lastertasunekin, baina ikusten ditugu badibidez osasun arlokoak, zaintzakoak, teknologiarenak, baina ez soilik bururatzen zaizkigun teknologia horiekin, baizik eta baita ere trantsizio ekologiko eta demografiko arrakastatsuak izatea ahalbidetuko dutenak. Eta hemen garrantzitsua da kontuan izatea, ezin garela joan 2050ko iraultza baterak teknologia kontuan izan gabe. Beraz, gogoan izan beharko dugu aldaketak positibotza jotzen ditugunak ere beharrezkoak direla eta teknologiari esker lortuko ditugula. Beraz, esango nuke baietz badagoela nolabaiteko adostasun bat, zerbitzu profesionalak, pertsonalak, enplegu nitxo garrantzitsu izan daitezkenaren inguruan, baina noski. Kontuan izan behar dugu ondorioak positiboak edo negatiboak izango direla ere langileen eta enpresen gaitasunaren arabera eta beraie trantsizio horietan zehar ibiltzeko duten gaitasunaren arabera. Bi galdera besterik ez ditut proposatuko jarduteko gomendio batzuekin eskera.
batera. Iruditzen zait, xehetasun handitan sartu zaretela, eta agian pixka bat azpimarratzeko zer elementu izan behar ditugun gogoan enplegu politikei buruz ari garenean. Nola erantzun dezakegu trantsizio berdearen aurrean, iraultza teknologikoaren aurrean, ez ditut elkarrekin jartzen, gauza bera direlako, baina iruditzen zait beharrezkoa dela hezkuntza sistema integratu bat behar dugula. Eta gure xedea izan beharko litzatekeela langileek ahalik eta gaitasun egokienak izatean. Eta horrek pixka bat ez du jarraitzen ohikoa dugun paradigma hori. Eta Diseño de itinerarios trenzado. Iruditzen zait, adituak ere ados agertzen direla. Eta iruditzen zait mugak gero eta lausoagoak izango direla. Eta ikaskuntza moduetan, malgutasun handiagoz mugitu ahal izango garela. Eta hemen bai, teknologia erabili behar dugu. Eta dagoeneko ari gara horretan, ezta? Eta aurreratzen ehun produktiboaren beharrak, jendeak ere ulertu dezan nola egin bilaketa hori, nola egin prestaketa hori. Koordinazio handiagoa behar dugu prestakuntza erakundeen artean, sektore pribatu eta publikoen arteko lankidetza, eta beharrezkoa da ere ia ikasteko eskubide hori aldarrikatzea. Nahi duenak prestakuntzarako denbora hartu ahal izan dezan. Ez dadila zigortu, baizik eta hori sarituko duen kultura bat izatea, ez da? Ez naiz gehiago luzatuko enplegu politika aktiboetan asko esan delako, dagoeneko, baditugu finantzaketa arazoak kasu batzuetan, baina besteetan ere arazoa dira profila berak, nola sortu, nola erantzun merkatu horri. Eta hemen ere funtsezkoa da beste elementu bat, eta da, langabetuentzat eta trantsizio kostua gehien nozitu ditzaketenentzat indartu egin behar da, batzuetan ongi egiten ari dira, baina oro har orientazio zerbitzuak indartu egin behar dira eta egin behar da analisi zehatzagoa trantsizio bat bermatzeko. Eta beste guztia lotuago dago ekonomia digitala baliatzearekin, aukerak eskaintzen baitizkigu, genero arrakala, kontziliazioa, aintzat hartu beharko ditugu. Eta ekonomia digitalarekin lotuta ere, nola egin dezakegu sistemako langileek bestelako enplegua dutenek ere benetako diru sarreren arabera tributatzea. Etorkizunean pentsatzen dugunean, gero eta garrantzi handiagoa du horrek. Eta amaitzeko, beste alderdi bat azpimarratu nahiko nuke. Erronka demografikoa uste dut heltzeko dugula, nola lortu parte hartze handiagoa adinean aurrera egiten duen herritarren aldetik, beti kontuan izan da egiten duten lana. Hau ez da guztiontzat berbera izan beharkoen irtenbide bat, baina iruditzen zait asko dagoela egiteko. Eta behin erretiro hartzeko adina iristen denean, sí le gustaría seguir participando activamente en el mercado de trabajo, ¿no? Entonces, bai gustatuko litzaigukela edo beharrezkoa da formula bilatza. Beste herrialde batzuetan dagoeneko badituzte. Eta oraindik hor hobekuntzak egin beharko ditugu.
lana eta pentsioa bateratu behar dira, modu hobe batean, erretiro aktiboa. Eta garrantzitsua da ere, programak egitea langileak berriro sartzeko lanpostuetan, eta duela aste batzuk ere hemen, Euskadin sortu ziren gomendio batzuk, adibidez, sabatiko formatibo bat, zergatik ez sortu, ez? Haien enpresan parte hartzen jarraitu ahal izan dezaten. Ajena, ¿por qué no un Erasmus senior? ¿No? Son ideas que a lo mejor parecen... Zergatik ez Erasmus senior bat, agian ideia hauek badirudite inolako oinarririk gabea, baina agian lagunduko digute helburuari lortzen. Eta azkeneko alderdia, garrantzitsu hori ditzen zaigana, azpimarratzea. Izango dugunak bezalako gizarte batean nola eman balioa zaintzen zerbitzuari, zaintzen sektoreari. Eta horretarako ez da soilik gastu publikoak egin behar. Horretarako trebakuntza eman batzaile profesionalizatu egin behar dira zaintzaile horiek guztiak. Eta hor, helburu bikoitza enplegagarritasuna, baina baita ere kalitatea. Enplegu horretan asko hobetu daiteke, baina badugu ere aukera bat. Azken batean, zer egin behar dugu? Ahalegindu behar gara, aldaketa hauetan guztietan, gai izateko, enplegua sortzeko, kalitatezkoa, inklusiboa, eta baita ere aldez aurretik pentsatzeko gai izan behar gara, gure babes egituretan, eta nola egokitu etorkizuneko errealitate horretara. Oso ezberdina izango baita. Hasi beharko gara, pentsatzen nola babestu pertsona eta ez langilea. Gero eta gehiago hitz egiten da honi buruz eta beste herrialde batzuetan dagoeneko eman dituzte aurrera pausoak. Gakoa izango da etorkizunera begira eta kontuan izan beharko dugu ere errenten politika. Besterik ez? Minutu bat gain ditu denbora. Galderari bat. Pues si alguien quiere plantear alguna pregunta. Inor galderaren bat baldin badu, ikusten duzu dagoeneko ari direla agertokia aldatzen, ondorioetara pasatzeko. Zaki galderari dagoen Sara Balinarentzat. Ez duzu migrazioa aipatu, baina pentsatzen du, deskribatu duzun panorama horretan, saihestezina eta guztiz beharrezkoa izango dela, atzerritik datorren langileen ekarpena, ez da, ekonomia globalizatu batean gaude, baina gainera beharra izango dugu, ez da? ¿No? Para poder subsanar esa caída de la población en edad de trabajar que os mostraba al principio. Bai, aukera asko daude, ezta? Eta hobekuntza aukera asko daude kolektibo batzuen enplegagarritasunari dagokionez. Eta hor irabazi handiak lor daitezke zenbaki baten batearren lortuko bagenu 55 urtetik gorakoek enplegagarritasun tasa antzekoak izatea Europako beste herrialdekin alderatuta 2 milioi aktibo lortuko genituzke, hori da bide bat. Beste bat da, gehiago egitea gutxiagorekin, hau da gure efizientzia, gure produktibitatea hobetzea. Gure estandarrak hobetzea, gure per capita errenda hobetzea. Eta Espainia 2050an horrela jasotzen dugu eta iruditzen zait ere ados gaudela honetan, eta da ahalik eta harrera onena egin beharko geniekela atzerriko herritar horiei. Es una realidad que yo creo que... Hor baldintzak sortu behar dira, baina iruditzen zait errealitate bat dela, eta Europan oro har badagoela arazo bat horrekin lotuta. Erronka handia, ez da? Zartze demografikoarekin lotuta. Posición que no todos son problemas, es decir, que también... Tira, entzun dugu, ez direla dena arazoak, ez da? Horrek ere aukerak eskaintzen dituela. Txalo beroa, Sara Balinarentzat.